Txirita zaleak igandeon hiriburun gaude zeren eta Baiona ondoko hiri honek 2018 urtean pastoral baten muntatzea deliberatu baitu. Pastoralak erdi arotikan datorkigun antzerki mota dugu lehen Bretania aldean eta Okzitaniako herrietan biziki datua zena, baina bereziki Siberuan atxikia izan dena. Alere azken urteotan Lapurdi aldean biziki indartu dira eta sortu dira pastoralak. Hori guztia aipagai egunko Txirita untan. Hiriburuko bihotzean aurkitzen gira, bihotz berrian, eta Pantxikarekin, mil esker gurekin juntaturik Pantxika, Siberotara zaitugu, eta ordean pastoralak Siberoko antzerkia baita, erraiten aldatazuia, ea zer den pastorala antzerki mota berezi hori. Bai, berezia da, jazkiz, da ikusgarri bat osorik. Ikusgarri horretan bada atzamaiten da kantua. Mil esker. Atzamaiten da kantua, dantza, taula jokoak eta musika. Eta mendez mende pasatu da, aspalditik bizirik da pastorala, eta justut Siberuan egon da bizirik. Eta ordean kodigoak ditu? Barda jakin pastoralean ez dela paindularik. Eta dena hutsik dago badira kaidea zonbait, bakarrik eta enemahaina, eta ez besteik. Eta ordin hor plantatzen du bi talde badiela. Orduan urdinak eta gorriak. Ordin oihal urdina, hortatik ateratzen dira urdinak, baita hunak edo kiristiak. Gorritik, oihal gorria, borta gorria, hortik atartzen dira araberak, edo gaiztoak, edo kontrakoak direnak. Eta erditan badia beste bi borta handi bat, bi oihalekin, xuria, eta hor dira zakit kiristinoekin zerbait ikustekoak dienak, apesak, eta xantiak, eta baita angiuiak, haurak, eta hartzainak sartzen aldira hortik ebai. Badakit, nolabait gauzen erraiteko, historia hiriburukoa hasi zela nolabait Kazan pastoralari esker. Guillaume irigoienekin, pentsatu zenuten Kazan pastorala hemen Baionan eman behar zela. Siberun egin zuten pastorala eta hemen eman. Baina hortik hasi zen. Ikus dezagun beraz, zer zen Kazan pastorala, segitzeko pixka bat eta ilustratzeko gure solasa, eta gero hori guztia aipatuko dugu. Gorredreten ageria, jente guzientzat egini, kaseiek prestatu... Sohutako herriak Baionan sortu zen Rene Kazan bakegizuna eta nazioarteko giza eskubideen agiriaren erredaktorea omentzen du. Aurtengo pastorala, ohol gaineratzen duelarik. 6 hilabetez ikusgarria prestatzen aritu dira herritarrak. Eta nulaz ez, sujeta Rene Kazan antzesten duena. Jenden hundartzenentako jantzi dizu eta gisa batez gizon handi baduz, ordin egun horren istoian aipatzik eta sohutan eta plaze egiten dizu eta hola, esprabiko ahalbezain untxaren maitia. Gerlaundiaren ondotik ezkondu zen Rene Kazan. Soldado hoien alde, buru belarriz lan eginez eta nazioen batzaren Frantziako ordezkari gisa. Lilien gainti, el horien artekati. Londreserat joan zen Rene Kazan de Gaullekin nazien aurka aritzeko. Ta liberazionetik hilarte, 1976an, zuzenbide eta justizia defendatu zituen. Zer du Jean-Louis Davant idazlea gehien unkitu? Bere personaian nula eman den jente guzien zerbitzuko. Eta jenti zaidu hoz gainetik, jente bakotxa, horrentako sakratu da. Justizia bizi bedi,
ondokuen bihotzian. Euria gaitik ezin izan dugu, beraz hiriburu hiri erdian izan, baina bai aterpetzen gira, Baionako komerzio gambaran. Plazer dut zurekin izaitea, Guillaume. Plazer partekatua. Aspaldiko laguna, zer gaitik diozuzuk, delako pastoral hori izan zela abia puntua 2018an hiriburuk eskaintzen daukun pastorala dela kausa. Iduritu zitzaukon bai Baionan kantuzekuer, baita ere Boaminak taldekuer, behaz ikusten duzu, ikusten dute jendek ezagutzen badute talde hori, bai batian, bai bestian, nor ibiltzen den, beraz, importanta zela kasen pastorala Baionarat ekarraztea, ekarrazi nuen eta arrakastatsua izan zen eguna, bai espirituan egan nahi dut, zenta omenaldi bat egin bai nion kasen hori dela medio, alde batetik, goizean hori, desfile bat egin nuen ondotik eta ikusi nuen zoin ongi hiria eta pastoral desfile bat ezkontzen ziren, eta arratsaldean izan zen beraz pastorala. Mila presuna bildu ziren loga gelan. Eta hor, zinez, pentsatzen dut, kostaldean pastoral bat muntatzen zelako oinarria bota izan zela, egiten ahal baitzen publiko bat, baitzen leku bat, eta baitzen nola erran ingurumen bat horren errezebitzeko. Eta horren ondorioa pentsatzen dut izan dela Binata xeharrik abiatu zen jaanik gerezien denbora, behaz horrek ere baliatu du hori, baina gehiago izan zen ustez Katalina dehera oso. Eta nola esplikatzen duzu, beraz, zaletasun hori, hemen Baionaldean, kostaldean hots erran genezake? Sibiroko pastora biltzen ditu urte guziz 4.000 eta 8.000 presuna artean. Sibirotara gehienak, ere manesak eta espainolak erraiten duten bezala. Eta publiko horretan nora aurkitzen dugu, ikusten ditugu pastoran aritu direnak, eta beste parteak nahi duena izan. Eta gu horretan izan gira leuzaz, ikusi dugularik egingarria zela, pentsatzen du horrek zerbait piztu duela, eta norazpait bazela pastoral goxe bat. Agio bada beste fenomeno bat, eta beste bi fenomeno egan ezake, bat Baiona bilakatu dela Pariseren ondotik hiriburu ekonomikoa, eta hemen Sibrotar asko bizi da, behaz haiek egin dute gehien bat Katalina dela oso pastorala, baina bada beste arrazoin bat ere, uste dut, hainbat urteren buruan, eskuara bultzatu ondoan, eskuar kultura indartu ondoan, gogoetatu ondoan, bada ere herri gisa agertzeko gogo hori, ikusten duguna Baixen Nafarroan orain kabalkadekin, eta nolaz ez pastoralarekin hemen. Pastoralaren argazkia hartu ordukotz prefosta, aritzaliak oro, kantuzari. Hau da, juntatu eta barnean dutena partikatzeko naia eta beharra. 2006ko primadera untan Baionak Catalina de Erauso deitu pastorala taularazten du. Zainbat lan, bilkura, mustraka, duda eta poza. Oroitzapen edera izanen den argazkia aintzin. 2015ko setemetik landa, aste oroz, maiatzaren igande hartan bezala, entsaioak egin zituzten pastoralak ideek. Kantuak idatzi nintuen, handanat huna, pastoral horretan, behaz nik hori ikusi nuen, Pantxika Urruti orduan abiatu zen ere lehen aldikotz taula zuzendaritzan, arek bazituen jada pastoralak eginik, Sofi Larranda Burru jada hortzen erran ginezake hori abe ere jada asko pastoral bazuen eginik, horrek seguraski eman duke nola erran Alain Iriartek aspaldi zuen ideiari oinarri bat, horret zuen urruin baiterik seka behar zuena, erran nahi dut talde artistiko bat gauzen egiteko.
haizeak bagizu haziak iribiltzen ditu bazterruzietan eta hazi hori erortzen delarik lur emankor batetan landarea sortzen da. Uste dut hemen bazela berri izan pastoral goxe bat, pastoral herrikoi baten goxea. Hazi bat pausatu du Maite Berrogoren Iturbidek, hartu du iziari eres, eta gusten da, beraz, belaunaldi guzietako jendia hemen pastoral zale eta nok eranen zuen hori. Aga maiatza 5 hartan, Lapurdiko hiriburuan ere, pastorala ederra eta duina egiten aldela, frogatu zen berriz ere. Baionaldeko Sibirotaren laguntza zale. Sibiro kantoia bezala Sibiro tipia da, eta ordin Sibirotarekin eginen dizugu pastorala edera. Eta manesak untsari dira? Bai, beharri. Pantxika pastoraletan, pertsona baten rola biziki importantea ere bai, erregentzarena, zure kasua. Pastoral erregente edo erregentza, edera da, erakasten baitu. Bai unan eta Katerinaentako eta bai Carmen Etxalarko pastoraentako eta heben. Ikerketak egin ditut, joan naiz ikustea zer gertatzen eta garai haietan nola ziren gauzak eta hola, sartzeko historian. Idazleekin ere juntatzen gira eta gaizasun bait kanbiatzen dizkiot eta hola. Eta geho hasten gira ene egiazko kargian, nahi du erran nik behar ditu dala kargiak banatu eta hoentzat behar du dala ikusi edo entzun heien botzak bai ibilteko maneak eta hoiek. Hemen hiriburun izan dira hanitz, 150 izan dira. Geho, nik prestatzen ditut ene taula jokioak, hemen ikusten dien bezala. Ene taula jokik nahi deran jinjunak, nula ibiltzen den taulardan gainean, nula sartzen, nula alkitzen eta gauz horiek denak marratzen ditut. Egiten ditut handizki eta bakotxari errakusten. Eta hor, mostrakak hori da. Nundik datorkizu erregentza izaiteko inbeia? Barkosen maskada eta pastoraletan ibiliniz. Plaza handi bezala, zenta lehen etzien emaztek sartzen nahal. Ez dantza egiten eta ez pastoraletan. Bena hor unguian nintzen. Eta geho ene deklika edo zerbait izan delaik zen emazten pastola. Eta bai. Ximena pastola. Etxahunek izkibatuik. Etxahunek izkibatuik. Eta hor, aizala bezala nintzen. Sartu nintzen antolakuntza mailan ebai. Eta hor, jakin nuen zer zen algarrekin lan egitea. Eta ikusgarri eder baten sortzia. Eta hortik, ez dakit, sartu zait betiko gogoa. Eta ordin heben lehenik azean jintzelaik. Eta bai, berdenboan izan ziren gu lehen bilkuak egiteko pastoral Baionan. Eta hor, memento batetan, 30 bat ginen hor mainingu batetan, behar dugu atzaman erregent bat. Eta hor, ez dakit ze egan zaitadan butik, hor, pentsatu dut eta errandut, ohitzen naiz, izigarri untxa, eta emazte bat balitz. Bai, sartak ez, eta ni banintz. Bai, eta bai, hor erran behar dut konfiantza hartu duten anegain. Eta eskertuko nituzke hor denek konfiantza egin dutenak. Pastoala erregentzaz gain, idazlea ere emaztea. Gaia, 17. mendeko emazte libre aintzindaria, Katalina. Sujetak neskak noski, pastoralan, andereak lehen legoan. Lagunaniz Florence dolerekin idazlearekin eta eman zautan liburu bat Katalina de Dausoz, berak idazia Katalin Enquete. Ikusi nuelaik emazte hori eskualduna zera, 17. mendean sortua, bere bizia tragediaz betea, historian armada eta eliza, baina hor ikusi nuen zinez pastoral baten egiteko gai guziak baziela. Katalina 1580 inguruan Donostian sortu zen. Lau urte zituela, konbentuan sartu zuten burrasoek. 15 urtekin, ies egin zuen, mutil gisa jantzirik Ameriketan, mende laurden batez, Espainiako erregearen alde borrokatuko zen.
Hanezazu zuek hortik, ez bata dut erabilten. Erege Filipe jauna, ez zaizu ez doriture. Dena goritzen zauzkitzu. Guduka zauri larri baten ondorioz, Katalinaren egiazko nortasuna agertu zen, 40 urte zituelarik. Pertsonaia bikoitza, Mari Mutiko. Umanteja izaiteko jaio nintzan. Emaztea ausarta mutil bezala bizitzea, utzi zuen Urban Zortzigarrenak aita sainduak. Eliza eta korona hainkartsuki serbitzaturik, odola haunitzi suririk. Bere misterioa, hilobirat, eraman zuen Katalinak. Hiriburuko herriko etxe berrian gaude, Alain Iriart auzapezarekin, mila esker zure etxe ederuntan gomitaturik eta onarturik. Beraz, pastoral bat muntatzen da zure herrian, zer da bilatzen duzuen erronka, zer dela kausa? Lehen, hola ikusita, pentsatzen alda, harrigarria dela, zertako hiriburun, eskora gutien zuten da, eta pastorala ez da urte guziz emaiten Siberon bezala. Eta bainan, jakin behar da, duela eta 50 urte izan zela pastorala hemen hiriburun. Eta pentsatzen ginuen biziki importanta zela berriz egitea, mena okasionea bertzen, dudai gabe, herriko behotza eta herriko plaza hor baitira, berrikitan berriz eraikiak, herriak badu zentro bat, hori ospatu nahi ginuen, eta zertako ez pastoral batekin, eskual kulturaren inguruan, hori zen importanta, jenden biltzeko, bai plazan, bai eskual kulturaren inguruan. Hiriburuko historia hartu dugu, ordean 8 mende, eta horren lekuko Andere Serora, eta horrek denak ikusi baititu, eta bere argiarekin mendeak pasatu ditu, eta azkenean bere argia emaiten du haur bati, ordean transmisionia, hori akotxena egin nuen, argia emaiten du, baina demora berean, hiriburun bizitzeko emeia. Rola edo papera bat baduzu ere bai? Bai, ez dut nik hautatu, Pantxikak du hautatu, gue erresentzak, ditu aktoreak hautatu, eta inala aktore, badira anitz gira, lehenbiziko predikia eta lehuntzeko auzapezarekin. Hiriburun pastorala, datzo ego kantaturen, hiritu den herriuntaz, dakiguna kontaturen. Andere Serora hiriburun beraz ikusi dugu, zatitxo bat bederen. Zuk zeuk idatzi duzu, zer izan dira beraz zure iturriak eta laguntza izan dute duzun? Bai, ez dut bakarrik idatzi, ni ko-idazlean iz, Patxi Iriartekin. Patxi Iriar hiriburuko bertsularia, gaztea,
Ni beno adinean ene erdia du, apetez, erteko zertan giren. Odan biziki gazte. Iziarri gaztea. Goizik hasia eta kasu. Eta gero egia da historia nik dutela marraztu, personaiak, ze jaikaldi egin, zer erakutsi, zenta historia aski joria baita, nahiz eta jende pentsatu, lehenik jendek ez dakite hiriburu nunden ere. Euskal Telebistako lankidei esker, azken mutstrakak zirela, elkarrezketa bat gure lagunek egin digute guri txiritar lagunoi, hain zuzen ere, patxirekin ikusteko nola lan egin duzien eta ze bilakatu den idazkera hori. Ez dugu subereraz egin, ez baigira ez Guillaume eta ez ni suberotarrak eta orduan nunbait intsulta edo irein alitake suberotarrak kopiatzea gaizki egiteko. Baina bai euskaraz egin dugu, ez da lapurtera bat, basana fajera zerbait izanen da nasketa zerbait, eta hitza euskara jokoa, kopla bada, bertxeta bada, egan nahi du badirela jokoak egibelean. Batzutan arra deskubritzen dut, hor nintzelariko giaren aitzinean edo Guillaumekin elakarinearik hau, hola eman behar dugu. Eta batzutan bai, kopla batzu, bertxeta batzu beden, untsa sartzen dira, untsa entzuten dira, eta hori da plazer dena agatzen maitean. Aspalitik, ari zarete lanian nola? Begia errateko joan den urrian hasi ginen. Gogo eta lan bat ere eman baitugu. Gure pastoralak 9 mende zeharkatzen ditu, eta jauntzi molde desberdinak egin behar izan ditugu. Beraz, lehenbiziko 3 hilabeteak pasatu ditugu, erdiaroko jauntzien ikertzen, Napoleonen garaiekoak, eta gero 20. mendekoak. Eta gero, urtarrilean bakotxaren ejola finkatua izan delarik, orduan josten hasi gira. Eta zeinbat jantzi egin dituzue, ideia baten izaiteko? Environ 300, je pense. Entre les robes, les vestes, les pantalons, les chemises, les cintas, les chapeaux, les bérets, les boucles. Pour les chaussures, je pense qu'on a fait beaucoup de choses. Eta beraz, hor, zer jantzi mota dugu? Alors, ce costume-là, c'est le dernier costume que l'on fait, j'espère, pour la pastorale. C'est celui d'un bourgeois bâillonné. Les bourgeois bâillonnés ont été du côté de Napoléon contre nos paysans de Saint-Pierre-d'Irube. Nous étions une petite commune pauvre. Donc il a droit, lui, à un beau tissu qui scintille. Il a des revers, il a un col et il a de l'or à la martingale. Oai, laguntza pixkat emanen dauziet, ea plantxatzen edo lixatzen aldudan. Bien bitartean, proposatzen dauziet, ikusentzun ditzagun beraz kantariak, bizik importanteak baitira pastoral batean, hartzainak entzunen ditugu pastoral guztietan, hartzainen korua baita. Bada heren txugeren eta lehenda, eta hor lehendazko kantu bat atertzen dugu, esperantza honekin, hiriburun bederen geldituko dela eta jende kantatuko dutela, zeren pastoralaren funtzioa hori da ere kantuen bidez, da herri horren nortasuna egin dezaten kantu horiek, eta kasu honetan historiaz baita espero dugu hori eginen duela ere.
Hala izanen dela ez dut duda izpirik. 2018 urte honetan, irailaren 16an berriz ere entzun ikusteko aukera izanen da, eta pentsatzen dut ere, gure txirrita hainbat zaleok bat eginen dutela, ziekin berriz ere Hiriburun. Mil esker benetan gurekin izanikan, izan ongi, laster arte, anartean, ongi bizi, aio.